Hiru bat lagun dauzkagu lanean, Iñaki Mitxelena, Mararo Murua eta Amaia Arratibel. Eta taldea, batzarkide taldea 7 gera. Iñaki Galdos, bide batez foru alduna dana, kirol eta kanpoko ekintzetarako foru alduna dana. Luis Oiarbide. Luis Oiarbide da lehendakaritza batzordeko bozeramailea. Luis Mari Ormaetxea, kamarako lehendakari ordea dana. Lehendakari ordea, lehenengo lehendakari ordea, esan beharko nuke. Luis Mari baita ere, politika sozialeko batzordeko arduraduna bozeramailea da. Juan Ignacio Galdos da berrikuntza batzordeko bozeramailea. Juan Carlos Bengoa da giza eskubietako kirol eta kanpoko ekintzetarako batzordeko bozeramailea. Mirari Intza, nekazaritza arloko bozeramailea. Eta Neroni, nik uste dut, horiek gerala danak. 7 aipatu ditut, iruditzen zait ezta. Eta ni naiz taldeko bozeramailea eta baita ere ogasun batzordeko eta errepide batzordeko bozeramailea. Batzar Nagusiak Gipuzkoako legebiltzarra da, hau da, parlamentua. Parlamentu hau 51 batzarkidez osatua dago, Gipuzkoako hauteskundetan aukeratua, eta 51 lagun gera. 11 batek 7 batzarkide ditu, eta 3. indar politikoa da une honetan. Batzar Nagusiak 4 egiteko nagusia ditu. Legebiltzarraren hasieran izaten da diputatu nagusia aukeratzea, hori 51 lagun horien artean egiten da. Bigarren egiteko nagusia da urtero diputazioaren aurrekontuak onartzea. Hirugarrena izango litzake diputazioaren kudeaketaren kontrola. Hortarako hainbat tresna parlamentario ditugu, urtean. Eta laugarrena, eta agian garrantzitsuena, da aro foralak onartzea, osatzea eta onartzea. Hitz gutxitan, hau da guk egiten duguna, hitz gutxi, baina lana erroz.